Prestaketen zurrunbiloan bizi dira Jose Luis Rebordino, Zinemaldiko zuzendaria eta bere taldea, baita jaialdian zehar Zinemaldian aktuko diren langileak ere. Usaleko estalkiak, kartelak, txartetegiak, alfombra gorriak, denak atera dituzte kanpora, ostiraleko inaugurazio ekitaldirako. Eta inaugurazio galan protagonistetako bat gizon hau izango da. Buenos días. Coronado actoria. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Traes en Donostia? Pues sí, ya es todos los años, sí que no falte. Porque es una maravilla el festival, claro que sí. Bárbara Goenaga izango du alboan eskenatokian. Xarma eta dotorezia emango diote beste zenbait aurpegi ezagunekin batera. 60. edizioa hasteko Susan Sarandon eta Richard Gere etorriko dira. Bihar argazkilari eta kamera ugari aterako dira Maria Cristina Hotelaren atarira haiek harrapatzeko. Aldamio eta Mailu Otsek adierazten dute zertan ari diren, goi mailako gonbidatuei harrera prestatzen. Sorpresak sorpresa, lehen gonbidatua gaur bertan iritsiko da Donostiara. Alan Arkin, aktore estatu batuarra, 2006an Oscarra eskuratu zuen Little Miss Sunshine filmean egindako lan paregabeagatik. Gaur iluntzeko 8:20etan espero dugu.